Eta transbordadorea izateagatik, Bizkaia zubiak 19. mendeko zubien aldia garaitu zuen. Tio bibo bat esati bezala, gauze bizia, zubi bizia, eta izen da munduko lehenengo zubi bizia. Katezko Burni zubien mugak gaindituz, 160 metroko zabalera eta 150 oineko garaiera lortu zuen burni injestu edo laminatu eta kable trefilatuei esker. Honek kableak zeukaten indarra, esate bateko 10 aldiz baino gehiago orduko kateak baino. Ibai eskumaren Areatzan dorrearen oinarria finkatzeko, Gorbeialdeko pagoegurra sartu zuten sakoneraino. 13, 14 edo 15 metrotara sakonerara. Ondo gogorra ikutu arte. Oligarkia berriak bainuetxe eta kasinoetako turismoaren entretenigarritzat hartu zuen eta ez zion finantzaketarik eskaini burnia bere azpitik zeharkatu arren. Bereak ziren, meatzak, industriak, Altos Hornos eta bankuak baita, trenak, baina hau, haientzat, oso txikia zen. Eraiki bezain laster baina Bizkaiko industriaren kemen eta arrakastaren irudi bilakatu zen. Bilboko itsasadarraren, arko triunfala. Alberto Palacio bizkaitarrak Bilbon erregistratu zuen zubi ezekiaren patentea eta Fernando Arnauden frantsesak Parisen egun eta ordu berean. Bi hau batera, bultzatu zuten eta asmatu zuten, zubia. Bizkaia zubiaren jakingarri batzuk, azkena ez dela ezekia ontzitxo zintzilikatuagatik bi dorreen artean kablez eskegitako burnizko abeluziagatik baino.